zein izan da zuen taldeko egoera konfinamenduan, nola entrenatu duzu edo zer egin duzu? Bueno, hasieran mundu guztia bezala, ibili gara pizkat ikusten zer zetorren, ez? Batean martxo erdialdean esan ziguten sartu behar ginela etxera, eta hortik aurrera ez genekin, ez ebez. Behin ikusita luzerako gauza bat zela, hasi ginen entrenamenduak bidaltzen edo ariketa fisikoa bidaltzen etxean egiteko. Badaude batzuk terraza daukatela edo ez dakit, lekua. Baina behintzat zeo zer egiteko, ez gelditzeko sofan edo ean botata. Alarma egoera dela eta martxoaren 14an kluba itzi ziguten da egokitu behar izan ginen egoera berri honetara. Eta gure arrauntaldea xumea denez gero, ditugun baliabideko zurriak dira eta antolatu izan ginen, ala izan genuen bezala, ezta. Da, adibidez, senior mutilek bai eraman zituztela ergometroak etxera eta etxean egon dira entrenatzen ergometroekin, baina gainontzeko arraunariek, arrobiko arraunariek ez dut aukera hori izan eta bestelako entrenamenduekin egin behar izan diote aurre konfinamendu honi. Da egon dira kore ariketak eta bestelako ariketak egiten. Izan dugu neurrian, entrenamenduak bidali diogu umei eta haiek izan duten gogoekin eta gogoekin entrenatu izan dute. Gero ze da, materiala ez dugu etxean eta batzuk ez dakite nola jarraitu eta batzuk galdetu izan dute zer egin behar dugun, Bai, azkenean gehien bat izan da bakoitza zuen gogoekin entrenatzea, denok dakigu ez dela izan erraza, azkenean etxean zaude, ezin zara irten, ez dituzu tresnak gimnasioa egiteko edo gehien bat uretara joteko, azkenean ni goratzen naiz bidali nuela bideo bat zuei, zera ume bat, motxila batekin jarrita, flexioak egin, edo sentadilla, beste bat hori makillarekin piraguan zijoa bezala egiten, azkenean ez da izan erraza inorentzat. Guk azkenean lortu izan genuen udaletxearen baimena uretara joteko bakarka, nagusiak, eta guretzat izan da errezagoa, baina txikientzat denak dakigu ez dela izan nahi errazago. Bere kasuan, txikientzat saiatzen zara pizka bat hori ariketa errazak egiten, baina nire kasuan, igual nagusiekin eta gazteekin, saiatzen zara ja pizka zirkuitoak eta hori lantzen, eta la ere oso zaila da. Haientzat ere izan duten kargarekin ikastolan eta oso zaila izan da alde fisikoa lantzea. Durante el confinamiento no teníamos bastantes dudas de cómo iba a quedar todo después del confinamiento. Entonces los entrenadores pasaban una serie de ejercicios a cada grupo de jugadores para que vayan haciendo en casa. Luego también hemos tenido la ayuda del Athletic, que para las categorías inferiores, escolares, nos mandaba una serie de ejercicios, nosotros lo mandábamos a los entrenadores y ellos los volcaban también a los chavales, para que no estuviesen parados tanto tiempo. Y es todo lo que lo hemos podido hacer. Como teníamos la incertidumbre de cómo iba a quedar todo, cómo iba a pasar, cuánto iba a durar, pues era mantenerse un poquito en forma, entre comillas, ¿no? Para que si reiniciase la competición, pues estar bien. Normaltasun berri honetan, nola entrenatzen duzue eta zer egiten duzue orain momentu honetan? Berak arduratzen da txikietaz, eta ni nagusi eta gaztetaz, eta bere kasuan gehiago izan da, talde txikietan egiten du lan. Baita ere izan dugu kontuan, ez dela berdina txikien mentalitatea nagusiena baino, azkenean segurtasun kontuetan kontu gehiago izateko eta guzti, orduan talde txikiagoetan zatitu behar izan ditut, segurtasunari begira. Baina dena dela hasi gara gogo askoekin. Ondo moldatzen gara eta nagusien kasuan bai, entrenamenduetan horitzen da hori. Igual heldutasun hori, ezta? Distantze mantentzea eta protokola jarraitzea garbitzerakoan edo ateratzerakoan. Eta ikusten da, ondo gazela, pizkanaka. Talde moduan ez. Nahi dut esan, jendea irten da kalera, jendea badabil bere gauzak egiten, korrika, bizikleta, pesak. Baina talde moduan oraindik ez dugu ezer egin,
zein dara zergatik, gauza da, ez dakigulako noiz hasiko diren lehiaketak, egongo diren, ez dakigu ere, orduan ezin gara hasi entrenatzen, lehen esan dituzudan moduan, 6 asteko prestakuntza bat behar duzu, 6-8 asteko prestakuntza bat behar duzu, eta gero, ez da berdina irailean hastea, urrian, azaroan, ez dakigu. Bueno, ahora mismo tenemos, las instalaciones están cerradas, lo que es el cerrado de todo, vestuarios, bar, los baños. Solo se utiliza el campo de fútbol y aquí están viniendo juveniles y el regional femenino, están entrenando una vez por semana para que el parón ese que ha habido desde que se ha dejado de competir hasta que la nueva temporada, es un periodo muy largo, sin hacer absolutamente nada y mucho tiempo parado en casa, pues para evitar lesiones y cosas de estas se están empezando a hacer cositas ya por su cuenta aquí en el campo. Bai, bueno, bueltan itzuli gara bueltara, ez ja, txapelketak zehaztu dira datak eta ligari hasiera emango zaio, eta bai, hasi gara entrenatzen, baina, claro, logikamente ja ezin gara elkartu, lehen elkartzen ginen beste jende arraun taldean, eta txandak egiten dugu, ordutegiak egiten ditugu, eta antolatzen gara holan, danak momentu berean ez pilatzeko instalakuntzetan. Lehen komentu diguzue, piraguismoa dela kirolik seguruena. Zergatik da seguruena, edo segurua? Azkenean dituzun tresnak erabiltzerakoan ezin zara hurbildu beste... Norbait erortzen bada, ez daukazu beste aukerarik, baina azkenean horretan zoazenean daukazu pala, daukazu piragua, azkenean ez da erreza beste hurbiltzea. Orduan horregatik lortu genuen baimena, uretara jateko bakarka, baina umeen txat eta baita ere azteko erreza da. Hasi ginen nagusiak irtetzen, hori baimenarekin, ikusita talde bat izan bada ere, hori pala eta piraguan berak mantentzen du ja distantzia, ezta? Hori seinalatzen du distantzia eta errazagoa da hori protokola mantentzea. Aurtengo plentziako ikurriña bertan bera gelditu da, kristonkena da guretzat eta guztiontzat, eta gainera, zeneukaten prestatuta urte hurren berezi bat, gertatu da edo... Bai, oraindik gogoratzen dute egon ginela PTB-ko egoitzanan elkarrizketa bat egiten urteurrenaren inguruan, da pena handia da, baina eski egoera da dena da, eta ez dakigu gainera urrian beste brote bat izango dugun, ala ez? Esaten dute baitz, eta horren ez dago ezer antolatzerik momentu honetan, da erabaki dugu onena dela 2021 batera atzeratzea urteurrena, eta holan egingo dugu. Lantaldearei komunikatu diogu ere, eta danak daude ados, uste dut gauza logikoa dela, ez gaude orain ospakizun handiak prestatzeko garaian, eta plentziako ikurriñari daukionez, pena handia da. Ze, karo, herriko ikurriñak beti dauka xarma berezia, eta da pena da ez egitea aurten. Baina, egoera dena da, eta nik beti izaten duena, azkenean baloratu behar dugu, aurten liga daukagula, eta hori dela importanteena. Azkenean pena da, bai, baina, egoera dena da. Eta, ja bukatzeko, zer gertu da txapelketekin, zerbait egingo da? Gure kasuan, gu normalean udan egiten ditugu hemen bi txapelketa, bata da Hondartzatik itetetzen garena, eta bestea itsasoan, eta biak kanzelatu ditugu. Bertan beragatu dira. Azkenean... Eta gero Espainia mailan daude batzuk, baina abiadurakoak dira, pistakoak, eta horretan ez dugu lantzen. Beraz, aurten ez dugu lehiaketarik egingo, igual nagusien kasuan itsasokoren bat egingo dugu. Adibidez, larun bat honetan bihar daukagu Santanderren bat, baina hori amistoso moduan egingo da, eta beraz gure helburua aurten ez da izango lehiaketa prestatzea, teknika eta pretemporada luzea egingo dugu. Eta azkenean baita ere txikien kasuan, eskolarteko jokoak, bertan bera utzi dira denak, azkenean temporada bukatu da. Gure beldur nagusia izan da, txikien kasuan batzuk igotzen dira kategoriaz eta aldatzen dute piraguaz. Bai, erregatik. Pirago berri horik ez dira egonkorrak eta horrek garantzeko uda garaia honena. Eta gure beldurra zen hau luzatzea eta ezin izantzea hori. Baina, jasi gara eta boliki. Animo entrenatzen eta horrengo urteari begira ikusiko dira txapelketak eta... ikusiko dugu, espero dugu. Pues desgraciadamente la liga se ha parado, teníamos dos equipos
que estaban para ascender y vamos a en una evolución positiva, estamos yendo más y al final pues hemos tenido que se ha parado todo, se ha quedado la clasificación como estaba y nos hemos quedado así, se han dado por finalizadas todas las temporadas, todas las categorías y entonces pues hasta la temporada que viene, que todavía tampoco sabemos exactamente cuándo va a empezar. Tenemos una orientación que puede ser a mediados de octubre, pero claro, si es que sigue todo normal, como tiene que ir. Si empiezan a haber rebrotes, etcétera, etcétera, pues igual al final lo que hacen es retrasarlo todo o vete a saber cuándo lo inician. Bai, bueno, holan da. Senior mailako ligari dagokionez, bai, KAE ligak erabaki du 5 lekuetan 5 lekutara murriztea lehiaketa eta estropak egingo dira Getarian, Pasaian, Castron, Santanderren eta Getxon. Eta 5 eremuetara mugatuko da liga osoa eta handik mugituko gara handik. 12 estropada izango dira guztira. Da hori, mugatuagoa izango dana, kontrolatuagoa izango dana, baina behintzat izango dugu. Ordan, bueno, lehenengoa estropada zapatu honetan izango da, arratsaldeko 7 eta 4 eta ikustiko dugu zelan funtzionatzen duen. Eta gero, arrobiari dagokionez, Bizkaiko Federakuntzak eta Euskal Federakuntzak bai jarri dutela martxan ja batel txapelketak, baina utzi dituzte iraila urrirako, atzeratu dituzte nahikotxo. Eta gero bai geratu direla bertan bera adibidez trainerila bai liga eta bai txapelketa. Eta aurki mugikorrari dagokionez, baina uste dut hilabete honetan lehenengo estropada izango dutela, baina hori, esan bezala izango da dana oso kontrol zorrotzarekin eta holan izan behar du, bere. Ez gaude, ez dakit, rugby mundua behintzat dago pizkat kolokan. Ez dakigu egongo den, ez den egongo. Eta bueno, hori.